zarauztarek hartuko digute lekukoa. Baina gu bien bitartean bizikleta hemen alboan utziko dugu eta has gaitezen 2018ko kilometroen aurkezpenarekin. 2018ko kilometroak hemen da, iritsi da eguna, hasteko ordua da eta hasteko ikastolako aitona, ama, irakasle eta ikasle osaturiko taldeak aurreskua dantzatuko digu. Musikarekin, bidelagun, Edurne Iturbe eta Andoni Oruesagazti izango dituzte. Hirugarren kilometroak jaia antolatzeko eskaera egin genuenean, helburu bat genuen buruan. Eskaini nahi ditugun eredu pedagogiko berrirako espazioak egokitu, ahal izateko baliabide ekonomikoak lortzea. Egitasmo hau aurrera eramateko, orain 52 urte gure ikastola abian jarri zuten gurasoak izan dira gure ispilu. Euren seme-alabek euskaraz ikastea zen haien ametsa, eta gogor egin zuten lan. Euren arteko indarrak batuz eta herriari laguntza eskatuz. Haien lekuko hartuta, gaur egun ikastola osatzen dugun familiak eta langileak urte osoan aritu gara lanean, gogotsu eta ilusioz. Eta emaitzak emaitza, ikasgai garrantzitsu bat jaso dugu. Komunitate sendoa osatzen dugula. Gure arteko harremanak zabaltzeko balio izan digu. Proiektu komun bat dugula ikusteko, eta hori aurrera eramateko gai garela sinisteko. Nor ginateke ikastolarik sortu ez balitz? Zer litzateke eta non legoke euskera? Non euskal kultura? Zertan litzateke haren transmisioa? Zer herria bera ere? Ezin imaginatu ikastolarik gabeko herri bat ez da, ez urretsu, behintzat. Ikastolak izan direlako gaude gaur hemen. Izan direla eta gaur ere badirela ospatzeko. Eta izango direnei auspoa emateko ospatu dezagun gaurko festa alaitsu, bakean, norberak ondo pasatuta, eta begi ertzetik urkoa ere ongi dabilela zainduta. Aitortza eta eskerrona eskaini nahi dizkiot, garai baten ikastolek izandako hasiera hartan, euskera jakin gabe, beraien seme-alabak euskera ikasi eta euskera maitatu nahi izan duten guraso guzti haiei. Haiek izan baitziren oinarri eta oinarri sendoak gaur egun daukagun ikastolen mugimendu hontan. Guztiok eta leloak ondo esaten duen bezala, batuz egingo gara haundi, nik uste bai horko portzio haundi hortan zerresan handia daukate. Garai hartan, euskera arrotz zutenek, euskerarekiko apostu firmea egin zuten haiek, eta gaur egune bai, egoera, euskararen aldeko apostua egiten duten kanpotik etortzen diran guztiei. See
Ikasturte hasierarekin batera, hemen dugu beste behin ere, Gipuzkoako ikastolen eguna. Euskarari eta hezkuntzari lotutako beste antzeko jai eta ospakizunak ikasturte bukaeran izaten dute euren tartea. Gipuzkoako ikastolen eguna ordea, oporretatik bueltan biltzen gaitu. Ikasturte berri batek ematen digun indarrarekin, ilusiorekin batera. Dakizuenez, joan den ikasturtean, helburu hori lortze aldera, gure hezkuntza sistema hobetze eta gaurkotze aldera, akordioa bilatzen duen oinarrizko dokumentu bat landu genuen. Gero eta harrien hitzago den honetan, atzerriko jatorria duten ikasleriaren eskolatzea herri apostua da. Eta herri bezala, gaur egungo egoera ondo aztertuta gero, hezkuntza eragile guztiok irtenbide integralak adostu behar ditugu, segregazioaren arriskuari aurre egiteko. Hau da, hezkuntza eragile guztiok konpromisoa izan behar dugu eta ikastolok guri dagokigun mailaren araberakoa beteko dugu. Euskarazko murgiltze eredua, segregazioari aurre egin, euskal kurrikuluna, arte hezkuntza edo garapen teknologikoa, ebaluazio sistema propioa, ikaslea erdigunean jarri, gure baliabideak kudeatu, ikastetxeen autonomia, publikotasunaren inguruko hausnarketa, nola egin aurre halako erronkei gure hezkuntza sistemak dituen gabezia, ahuldade, zulo eta bestelakoen iturburua egungo legedia bada. Euskal herritarrok elkartasun eta auzolanean zulo asko estali ditugu. Herritar, eragile eta instituzioen laguntzaz, gure ekimen propioak ere atera ditugu aurrera. Baina ekimen solteak baino, bada garaia erronka guzti hauek barne bilduko dituen hezkuntza sistema propioa eraikitzen hastekoa. Espainiako eta Frantziako hezkuntza sistemak ez dira baliagarri guretzako. Euskal Herriak bere izaera propioa duelako. Beraz, eta gainera ezaguna ditugu oso bi estatuetatik etengabe datozkigun trabak. Beraz, alderdi, sindikatu, instituzio eta hezkuntza eragileoi arduraz eta erantzukizunez jokatzea dagokigu. Eta dela akordio, dela lege, dela hezkuntza eragileok abian jartzen dugun ekimena, hezkuntza sistema propioa eraikitze bidean urrats izan dadila. Gogoan daukat, gu izan ginela lehenengo belaunaldia, ikastolen Goierriko lehenengo belaunaldia. Eta oso garbi daukat, garai hartan, helburu nagusia herriarena eta ikastolak sortu zituzten herritar guztien azala gure herriak bizirautea. Eta gaur egun ere, erronka berdina daukagu. Etorkizunari begira, gure herriak ere bizirautea. Eta garai hartako inspirazio importanteena zen, erronka hori ez zela posible izango hiritarrik gabe, euskal herritarrek gabe. Hiritar euskaldunak, kritikoak eta konprometituak. Ima, urte osoa zubiak batzen aritu gara, indarrak batzen eta orain zinta nola moztu. Zinta mozketarik ez da izango hemen, zinta batu lotu egingo digute, nahi duzuenean aurrera. Bakoitzak alde banatik helduta eta txalo artean hartuko ditugu.
Bilo gotxak zasketen jaso, hasierak jenduen hori agutzi, eta azpiko laukalek ere indatu ez dugu. Eta bigarren gunean, eskalagardoa, kurlinketa eta lokotxak entrenatzen ari zaizkigu. 11etan pro honetan parte hartuko duten 4 ikastolak. Gero gogoratu, lehenabiziko trabak gozuko amaiketan egingo direla, arratsaldeko ordu batean, eta bestek, guak egitzake txartela erosterako garaian, baina bietan ere... Nik aukera utzi dute, baina eskuarkoratuko eta benetaren oso Aita Pasiotarren kongregazioak eskuzabaltasunez jokatu izan du beti gure ikastolarekin. Ez dugu ahaztu behar Pasiotarren babesean eman zituela lehen urratsak Urretxu Zumarraga ikastolak duela 52 urte. Horregatik, eliza honetan bertan, ikastolaren 50. urtemugako ospakizun ekitaldian, Pasiotarrei egindako lanagatik aitortza egin eta esker ona adierazi genien. Gaur ordea omenduak beste batzuk izango dira. Gure ikastolaren historian, isilean, protagonista izan zirenak. Isilean diogu, izan ere, jende gutxik izan baitu orain arte, Urretxu Zumarraga ikastolako irakasle talde batek liburugintzan egindako lanaren berri. Eta lan hori,
gure ikastolarentzat ez ezik, herriko beste ikastentxeentzat eta Euskal Herriko ikastola guztientzat izan zela. Eta oraindik ere, gaur egun dela, orduko katea ez baita oraindik eten. Zergatik nahi ote zaituzte urruti, zergatik ez zaitut eskutan eduki, zergatik, hainbeste zergatik, zergatik jakin nahi ez duenak daki. Beteko duzu daukadan utxuna, noiz izango zaitut bikote laguna, noiz orain aldia, noiz etorkizuna, jakin nahi ez dunak dauka erantzuna. Goizero zabiltza dantzari, urrun bezain gertu zaitugu ilargi, bere berri ez dut izan ta aspaldi, eman goraintziak askatasunari. Nekane Agirre Erostegi. Mikele Aldasoro Agirre. Eli Aramendi Valdivieso. Ramón Azurmendi Lasa. Belén Baztarrika Juanes. Izaskun Bernaras Iturrioz. Mari Jose Elgarresta Atxukarro. Iñaki Etxezarreta Alberdi. Maite Imaz San Miguel. Elisabet Lete Azpiazu. Arantxa Leunda Larrarte. Batiz Maiz Agirre. Mertxe Serna Elgarresta. Eta Juani Zabaleta Lazkano. Orain zuek ere jarri eta familia argazten.
irakaslek normalen badaukagu gauza asko onak, baina beste batzuk ere, defektu txiki batzuk ere baditugu. Eta besteak beste, ez dakigula ikastolatik etxera juten geanen, ikastolan ustea lana, eta etxera eramaten dugu maiz. Eta ikastola besterik ez daukagu askotan. Eta gure senideek, alboan ditugunak, beti hori pairatu indute, batzutan gogoz eta beste batzuten aizain gogoz. Beraz, hemen gauden guztion seniden izenean ere, zuek ere, protagonista zeate honetan, ez gu bakarrik. Agu, esan gara arte. Zer da beste da, eskerrik asko egoteagatik, opa zuek. Side.
epaile bana dauka, alde bakoitzean pelotak behar bezala botatzen dituzten eta behar bezala jasotzen ari diren konprobatzeko, eta pizkina atzekaldean epaile orokorrago. Amaika eta amabi pelota zakuratu beharko dituzte. Goizean, denborarik onena. Amabi. Horre, alazne zenbaki hori gora idoia. Amaika, amar, behatzi. Amar, amaika. Erronkako final handia, astera baitoa. Lehenengo pelotak hasiera zakotara iristen. Punteria. Eta pixkanaka. Erdiparean Bilabaleko Turuzu ikastola babes garren kalean. Go,